Kaixo! Ikusentzule. Gietorri. Zemuzate. Bueno. Beti bezala. Dark Souls B. Scholar of the First Sin. Tazio zupen ubidean. Beste saio bat. Jokutzar honekin. 35 ordu. Eta estoldetan gaude lagunok. Estoldetan gozo. Bero. Bueno, aurreko saioa ikeragarezkoa izan zen. Bueno, aurreko bi saio 3 orduko egin ditut. Era bat harrigarria. Eta, ostia, 19.000 ima, Broma gutxi lagunok. 22.000 behar ditut. Ez balin bauket hemen harimak oskorren bat. Bauzket. Venga, guazen maiula. Yeah! Dutela eman. Bedio. Bueno, hortxe diar dugu. Dark Souls bian erdikaldea ondo pasata, esango nuke, lan erdiak ondo pasata. Eta, bueno, guain zonalde gogor bateagoaz, pozoina eta zikina izango dugu ugari. Baina, bueno, moldatuko bea, Dios! Eskukotza uzket eta danak inmine hartzea olakotan. Bueno, Heralda nazazu. Harimako eskorren bat badago, baina... Ostia. Arma berezik, lo otro... Ez dakit pa, erabilido ez. Oain duda sartu zait. Venga, bat erabiliko ez, ostia. Ez dakit Freja del Duque edo Vanguardia Real de Ratas. Kaben zotz, Oain duda, oain horazio mutua falta. Norbait falta, jendea falta, maketo irratia dago, eta danak ordare. Ai. Ez dakit zein. Ez dakit zein lagunok. Espata. Venga, ba, guazen voltaskat matea. Ez dut gaztauko bazpare eutxiko jo tentazioi, alkantarilla estoldara jongo naiz voltaska bat ematea. Eta hor lortutako harimakin lemailen egokoen nivela. Bueno, ostia, asunta pixkan horabide bakarreko ala zutondo zonalde hau. Ze ezin da buelta hau nik uste, Aurra zoaz da gero ezin da buelta hau, daulako historia duzke. Bai, xe beldurtuta noa, Beldurtuta. Excremento reciente. Kaka beroa. Ostia. Hainitzen betxatzen zein zan jotzeko botoia. Hola nabila. Hasi gea, Hasi gea sustokin. Blood. Iluna da zonaldea, orduan ikusteko eta arazotxoak. Eroditzeko ere aukera. Kaixo, ilargi! Sexy! Sersi! Zemuz gabiltz. Ni hemen nire harimadanak leku pozointxo hontan galtzeko prest. Piztu, aro de luza. Ez, oaingoz ez. Partner izan arte. Ez dut piztuko. Dirua irabazi arte. Twitchekin, ez dut piztuko. Zeik. Bueno, ilargi desafiliatu ingo naiz, hori jakintzazu. Hondik ez datein, baina behar dut. Ze lotxa mateit. Publizidade asuntok. Kriston lotxa. Lotxa eginda, gizara joa. Eta ikustezu ez dakit noa joan. Arazotxo baten sartu naiz hemen. Ez dakit salto egin da hor frente iritsiko naizen. Saiatu ingo naiz. Ze eskilareik ez da, igotzeko...
Ez. Arazotxo baten sartu naiz. Uff. Naiz iritsiko, eh? Adi potxoari, eh? Bihar bazkaltzen etzu balotxek izango. Izan nahi ikusen zuleo gilargik bere Twitcheko diruakin bihar bazkaltzea zeatu nau. Gonbidatu nau eta gaur ez lotxek izango ez, baina nire kanalakin bai. Bueno, danok batean erekin. Uiii, merdeu, Ba. Uiii, ole, mucho. Y Epalines, Rekisab. Hacemos gea. Ona, Reki. Ona, Iepalines. Iepalinesa. Aspaldiko. Ze ambiente. Prime eman dizu. Primen indarra. Eskarrik asko. Reki. Eskarrik asko. Prime agatik. Bultzakada ederra emateko. Iepe. Jo, eskarrik asko, benetan. Eskerrik asko benetan, desafiliatzea pentsatzen nun, anuntziok dauzketela eta horrek lotxe emate ditelako, baina hori rekin bultzakada horrekin, hobeto pentsatu beharkoa. Hobeto pentsatu beharkoa, ze hemen lotxe emate eta anuntziok eukitzek, baina dirua gora doa. Diru poltsa zorroa azten ari da, eta diruzaletasunak tasio dute aldatu lezake. Kontuz, Tasio, kontuz. Ostia! Pozoindu inaiz. Pozondu inaiz Twitcheko diruakin. Joder... zonalde hau... oso galdutan nabil. Xudurpe... eskarrik asko benetan, Rekisab. Eta hilabete batzuk barru kaina bat hartu galko duzu, ezta? Bueno, kaina bat edo... 1.000 kaina, ez daño. Droga gogorra. Bai. Joseus, badu. Pozoina eta... jo, berri, uff. Agutxita da batea, hori atajo bat izangoa, pentsatzet. Goztakit, ze kristo. Berriz pozoindu naiz, gaizki nabil, gaizki. Hor, ze bat ikustea. Belaino bat. Astelenean bueotako naiz pixkat ni. Astelenean bueltatuko zea? Bueltatuko zea Twitchea? Raki? Bihar bazkaltzea goaz, pare bat urten ondoren zuzeneko egiten Twitchen diruak egin ez daño. Ilargik dirua irabazi du Twitchen. 50 euro, okrezpanago. Eta bazkaltzea gonbidatu nahu diru horrekin. Ikaragarria, lagunak. Ikaragarria. Latza. Amazon, Aitazon. Epa. Buf, ostia zonalde hau, Ez dakit norbaitek ezagutzen, nola? Baina asuntua gorra dago. Nien nahi zenteatzen nondik noan abilen. Bakit laizterri liengo naizela eta harima dana galduko ditutela, zezingo ez leku horta bueltao. Twitchek batu duena ez dezala afiliazioak banatu. Txantaje emozionala egiten hasi zait. Ilargi. 30 euro 2 urtetan, bai xurra Twitch, 50. Okorezpanau 50 dia. 50, ez daño. Amigo. Hola, zer dia mustro hauek? Zea bere klase da hori. 50 eta 55 gehatzea. Horretentziok eta sartuzkie. Andorra bizitza laizter jungoa. Ateneakin batea. Ala, zer da hau, anillo de vida en peligro. Gogorra kontua, Ekipazia usteltzen nahi zait. Bueno, dana, Dana gaizki. Karagarria. Ez nabil guztoaz, Arimak 22.000 arima bertu nivel bat igotzeko eta horrek mugatu iten hau, ez dut nahi galdu. Eta berdun ezin dut salto egin da jozen lekutan hil. Norbait da bilemen,
Ostia, beste eraztun bat, arriskuan... Uff... Hombre, bari, eraztunak kendu goitut. Ze kristo. Hori honena. Jode, arriskuan ez jaizorrauta daude. Kabenzotz, kabenzotz. Bueno, kenduko ditut behintzat hauek. Ez buskatzeko. Bai, kontuan izan ja erdia ematen dula suskripziotatik. Arropa baita ere? Ba ez dakit. Oh! Dana izorrau da. Mika hauen dio. Baina nola buskatzen dira? Ba, nik uste hor... beste... Kaixo, Atenea, zemuz... Nik uste... Rama de antaño fragante. Rellena de Navidad. Iepe... Ondo, Atenea, ondo gabiltz. Ez da gizesan, non? Aztu intzait. Hauekin, bueno, hauekin ez. Beste jarroi hauekin, hoien gotatzeu likido bat, ekipazioa izorratze izuna. Oso kaborroia alde hortatik jokua. Alma de soldado anónimo, ondo. Fragante pikante... ondo bate, zuzemuz, rekuperauzea erabat. Aurrako nuzat erdipurde izan dela. Zemuz dijo a... The Last of Us, ate. Zer zaude, abin pasarten jarraitzezu. Aurreko niritzen sartuta. Ta ze baintzuk korrok eta jarroian kontra denak buskatzen, jo, ba, ez nekilako hori zala asuntoa. Jakin izan banu... jakin izan banu nintzen jungo, baina gero entera honaiz. Enta itzelden. Arraida, upa maketo... Ilargi bazkaltzera, Tatasio jazteko arropa desenterik ez, hauko meriak, bai, hori da. Kaixo maketo irratia, eta maketo irratiaren lagunak, zemuzate. Aupa maketo raida, iepa promodori, ese Tasio, ese promodori, edo esa pomodori. Eharra, maketo irratian zuzenekoa, pixkataitu nahi zorrik ustean, bertxolarik, aber, zemuz moldauko zean, goze jokoak muguko baten, behietako batek taio deituit, hori ze, maketo irratia, ze pasau da hor, nahi taio deitzen, hori oso gorra izan da, oso, baina, bueno, hor korrektorea ez da azaldu, hor taio itzan azpin, taio, xorro morro, ibili nahi zuzenekoan ere, xorro. The Monkey in the Flip-Flop. Aitor Mendiluze... ez dakit nola ditu zein horri. Aitor Mendiluze txiki eta taio handi. Josu izan da. Landerren errua. Ahai. Lander nice. Haha, The Monkey in the Flip-Flop. Lander, The Monkey in the Flip-Flop. Josuren errua. Hau da parea. Ba... Ostia, berrize pozo indui naiz. Gorra kontua. Beitu, bizitzan barra erdiraino. Disaster. Azkenen zeinek irabaziu erronka. Zea, bertxolarin artetik. Karakola eta barea, Durangoko azokako duo komikoa. Jode, ze ona bideoa. Ze parrein ditun benetan, honen ezate, Bideo hori da... Ze altxorra. Norbaitek bialdu zean, lagun batek bialdu zean. Eta nahi, joño, maketo irratea YouTubeen da. Eta, bueno, parrein nun, baina... Maia lehenak irabazi du beraz. Irabazi beharretzuena norbait, Aitor Mendiluzen aldekoa zan. Baina pentsatzat bakarrik... Superbiontzi ere muan, ez? Bertxo txapelketan... Ez bertxotan, ez? Edo bertxotan baita. Bomba incendiaria negra. Oso galdutan nabil, ez dakit norbaitek edo beste norbaitek ezautzen bidea. Baina, bueno, galduta total. Uste tortik dala, zubi hortatik.
Baina ez da seguro. Bai, ondo belainoa. Ikuste zuen belainoa egur batzunatzen. Bihotz zaupadak entzut dituzue? Nerek dia. Mikrotik sartzea. Ze kristo. Orgoitik igual etorri itezan. Galduta, oso galduta. Zupetartazio oso galduta. Hartu arnasa eta bota arnasa. Hala, hemen izeon hemen. Mostrenko hau. Ustela. Azke bakau non. Vale. Berriz pozoina, ez. Eskerrak ez duz asko dauzketen. Sendatzeko, ze... Enaiz atrebituko... Zea pasatzen, Naun egoera eskasontan. Ikusi aldezu atzetik nola azalduan azeri hori. Ze dollorra lagunok. Azelanak dauzketen gaur. Bueno, horrea iristeko efigi bat hartuko eta azteko. Zer, ez dut nahi zonalde honetan eraztunik erabili. Zer, puskatu iteia, ikusi duen bezala. Ai, hostia. Deskantzatzea nahikoa zan. Ez du zai zupak abilio garren, eta zio. Ez dut nahi eraztunak erabili zeizorratu iteia, orduan. Figeak oskorra hartu. Eta Beitu, harimak bintzat iluminauta azkeu. Kontuz pozoinakin. Oso kontuz. Ai. Bazan hemen azpira. Eta ean, nondik iritsi gean... Hor gora, hemendik ez? Bai. Akaso bai, Akaso bai. Zer ni joan, aldapan gora edo bera ni joan? Hau da. Harimak horko egin baina ez iritsi naiz. Hortik edo handik. Handik. Bai, handik. Handik ze frenten neuken zea. Belaino. Gorrotagarrik pozoindun zonaldek beti bezala, Bai, oso gorrotagarrik. Mendik ez nuen inoa, leku igualen bueltak ari naiz. Nere kasuan, ez dut ezkontzako eraztuna eramaten ez izorratzeko. Benetan. Ezkonduta zaude, emakume ezkondua zea, Atenea. Niko iznekin. Ostra. Andorran ezkondua. Edo? Que fuerte. Kutxan gordeta dauzkat. Hostia, kontuz. Zomorro algen. Jo, eta zio, Sanferminetan. Andorran ezkondua Sanfermin egunean Pamplonikaz jantzita. Hola. Beste herrialde batera emigratzeko argi eta garbi. Kontuz, Vale, behintzat bidea topau dut, okerraz banao, bai, ondo. Ai. Noski norbait, zeka horroia.
Hemen atzetik azaldu alen. Berriz azalduko, oez. Oinez. Prestautan honen ez. Jaba uzketarimak nivel bat igotzea juteko gaina. Baina naizko aldarra izango. Nik ez dut uste hemen boss badaunik. Ostia! Horra ezin dut junda goindik. Hola, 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 hola. Ostia. Baina zer da hori? Zer da zomorro hori? Akatu behar nago. Hola, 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 hola. Uff. Tentsio armailetan. Vale, vale. Iritsi ga. Mate unaz. Ostia, noiztik lerketa horiek ezkutuakin babestu dudaik ez lerketa horitatik? Niko ez nekin. Horratzen beste belaino bat. Hau ez da boss bat ni padioz, Ez da lagunok. Bosa anatzeko izangoa. Bueno, hemen aurra ziberra da. Eskerrak. Eske nik ez da ez da zonalde honetan... Uff. Ez dakit zonalde honetan bosa daune, Ez da seguro. Ez dakit memorin. Bosik hemen. Noa ni joa. Ondo nabil edo ez? Bueno. Suicidal tendencies, Kontutan hartu behar da, erropa danak puskauta uzketela baita. Osea, berez, biluzi jutea berdin alitzak, ez? Edo? Zakit. Biluztuko naiz? Bueno, Tasio! Haz esa soia! A ver, hemen egun da nago edo ez? Ez dakit banik berdina dan, biluzik jotea. Uztet pixka babeste zula, Flipaua nahiten asteatik, biluzik eta ostik. Eta arropa berritzeko, ez da berdina ez. Arropa berritzeko errementaren joan behar deu. Eta... ez zenun biluztu beharrez, egi da. Oso ezki. Puskautako arropa jantzeko ditut, bestela berrik puskauko zaizkit. Errementari konpuntze ditu nidakitela. Eta maiula buelta bat inbarra aukeu, oantxe porai utzi duten harima horiek gastatzea, eta arropare konpontzea. Eta guain, a ber, nola hostia iristen nahi zen... Horrea, por cierto, ikusentzuleo, Jokotopia entzuten nahitu naiz, Triku Xabi eta Koskortxon podcasta, eta oso ondo dago, gomendatzen zuet. Arropa eta eraztunak! Ostia, bain, iritsi araño. Jokotopia, gomendatzen dizuet, oso ondo dago. Joder! Haze kortozirkuitoa izan du nor. Tasiok.
naiz, gaizki, hemen ez da. Ber. Nondik da? Mendik. Esteka partekatzarik baten batek. Ba, nik uste Jokotopia jartzea eliminazioa azalduko, hala, Nik telefonon entzutet Podcast Addict programakin, baina plataforma txungo itan badago. Eta iVoox eta bar, oitan badago. Korizpana bintzat, Behin dio, hartuko aldeu. Bueno, Tasio, venga, guazen aurrea. Oain nondik da? Open Spotify hortxe dukezu, Zea. Esteka, nondik da, meko, behin dios. Hemendik bera edo, handik etorri nahizu, Ara, berrize. Bueno, aztiak, ni joan berrauk. Joan berrakat, ondo segi tope. Rekizab, eske ondo basa eta eskarek asko... Zeatik, arpidetzagatik, eskarek asko, benetan. Zaino, bai, orain dela pixkat ez dutelako igotzen. Bai, igual ez da, nik entzun duten saio bestiagoa ingo, ondala hilabete batzutako gea, Bueno, espero tetzuela utziko, oso ondo da, beratxaioa. Hor zer dago? Hortik ez dago? Honuntzu dago? Ze kristo? Ustez beze galdutan hon? Hemen dibera jo nahiz igual. Bigaren denboralda hasi, bi kapitologin eta kitxo. Galdutan abil, lagunok, oso. Ez dakit aizek nundi jotzeuna. Ea ikustaten zea berdean... Arima berden zeo ze. Hauen, dio, atzeruntzaz, bai, pentsau dut. Leku igualai bueltak gai naiz, ez? Honeak atorri naiz... hemendik igoin behar dut. Hemen ja posto indu naiz behin, obitan... Vale, ordun. Oain. Hemendik aldapa mira joan behar dut, ez? Vale. Ba. Orientazio pixkat, zudupe. Zima trago, Oh! Dios! Jundi harimak, lagunok. Jundi harimak. Hostia. Joder. Hola txetauko gea ba. Bueno, alde hona da, jundik etela hiltzea lasai asko. Alde hona da. Ezin aguantea higo gain. Osterra. Alde hona da, oain ez dauketela ezer galtzeko. Beraz, pasan. Kendutan ere osasuna. Ze izan da? Kenduta Tasion humanidadea, hori pixkanak agaltzen jute zehala, baina, bueno. Eraztuna jantzeko ez berriz, da, bueno, izorratzalean ba, izorratuko eta konpontuko du. De dio... Jo... Hueso de regreso bat hartu eta maiula joan beharren, la hostia. Hazi berri ematet. Oin dino galdu dezakezu dignitatea. Oire, galdu xamarrez ote da hon, norbait. Gara jazidun nahi hauek akature, bani joak korrika. Mundik bera, ezta? Bai. Venga, guazen. Iepa. Speedrun, ja. Era bat, Tontakerik bukatu dira.
Ez da mendik, ez da mendik. Gaizki, eta xio, gaizki. Venga, speedrun, Hori ere horretzeko dugu, txakurtxo hori. Hobeto nabil, speedrun iten ezin izenetik. Nik uste, hobetzen nahi gala. Vale, guain, epa. Objetutxoa. Vale, guain, ja berakako bidea hasiko litzake hemen. Edo ez. Ostia, ojo hor, Ojo hor bestalden, Oze hon leikela. Jack! Ah! Pozoinaren bultzaka da. Eta, kodiziosare jantzin moez, lehengon kiston para egin genitun, bakizue, tazio xurpen aizela, eta nire gauzaik zeana, jokuntan dauketen gauza guztokona da, oin kenduta dauketen eraztun bat, berriz jarreko etela, hau, anillo serpiente plateada codiciosa. Eta aurreko nahitu ginen parrez, ilargi eta biok, ilargi daukeola erenzuge baten eraztun bat, ola, eta horren antzauke pixkat, eta ni jarrita, eta hemen, ola, streamingen iteko, serpiente plateada codiciosa, eta zion zudupen simbolo bezala bihurtzea pentsa guendun. Eta ni horrekin jutea por la vida. Vale, anillo de vinculación. Venga, guazen aurra. Venga, urrengo zutondoa nunbait eritxi behar deu. Hau nekagarria bihurtzen nahi da. Henun uste, Baneuken beldur puntxoa zonalde honekin, baina henun uste inbesteko izango zanik. De dio. Ezin detena da, bintzat speedrunak eta bali maitut, azkarra joa kontua, baina arte gaizki gabiltz, oso gaizki. Vale, basikoa bideen lehenengo partea. Dragoi bat da berez, baina tira da elpego. Bai. Zinberretena da, fijo saltza guela... fijo salgai dela mundu Dark Soulseko eraztun guztik, ero digea berriz honea? La hostia. Bueno, ez dakit hor pasa edo ez dakit hor bideik dagoen, uste ez. Uste hori trampa bat estik ez dela. Eta beraz, behar dauna berak ajun ja, edo ze kristo. Edo gora igo behar da berriz, hemen eskilara igual dagoa. Mendik ateatze igual dago, zulo ontatik. Hil behar dut, tontamente. Dios. Joder, berriz hil naizela, ala hostia. Lagunok. Lagunok. Ego arroztirala, nekatu xamarre bana. Ez dauk eta aurreko gorputzaldi berdina, baina... Tira, guazen aurrea. Venga, speedrun, Tasio, speedrun. Nun baita iritsi behar dugu, hain gontan, ze... Buf. Asunto fuertea da, lehenko leku urte iriste ganen zein. Hori da problema hemen. Ezin detena da, zulo igualea erori, ja iruzpala baldiz eroi naiz, hori ez. Tasio, hori ez. Hemen dik ez eroi, hemen zulo badago. Ze kristo! Seitunak atzen haue! Armadurak izorrauta dauzketa seitunak atzen haue. Jode. Lasai hartu. Azteko azaina atzo lortu zenun tunik jokua bukatzen. Egia da, ikusantzuleo, hori ez dizuet kontau. Tunik jokua ja bukatuet. Eta ez da erreza, Hostia. Hostia, ez da la erreza. Atzo bukatu nun. Aurrea guaz. Gamer gisa. Aurrea guaz.
Eh, nahiko gaizki nabil, eh? Akaso, jumerko nuke... Vale. Joder, de Dios. Jumerko nuke... Horri biliz apurtu duta, me cago en Dioska azken bosan aurka. Bai. Tuniken hori. Jumerko nuke, zea... Armadurak eta konpontzea, ze... Ni guztan nahiko... Beste armadurak izorratzitun likido hori zulo konkretu batzutan zegoela, eta ez dela denba guztien. Hori inbernukela bai, egia da. Jode, benen augea berrize? Kaben zotz. Laizter akauko gea martxauntan. Ostia, horko frega dago. Kauen dios, Baina harima beharko dituzu errementariai ordaintzeko. Barlio sentimentala dauka armadura horrek, ala? Ja, armadura honek igual ez dauke balio hondik. Ostia, norbait, arrazoi duzu. Bai. Arrazoi handi daukezu, norbait. Armadura hau beste bat. Nahi beste bat jantzi, berriz izorrauko nulako eta hola. Baina, eh? Gaina nahiko armadura ere bauz, repuestokok. Eraztunak, hau joztet eta beste bada. Ez dia gehi bat, baina horiek gehiago konpontuko ditu. Venga, guazen aurre, eskarrik asko, Ideak emategatik, kusentzoleok. Zenbat aina izen nazkatzen leku ontazia. Behitu nola guazen. Enaiz fijau, beste behin ere, hortan fijatu gabe. Noan joa. Hau ez da bidea. Jode, gaina galduta. Hola, nun sartu naiz. Hola. Hor bera joan behar da igual, ez? Hori da asuntoa. Gogorra kontua lagunak. Hostia, ze txano guapa auket. Ikusta lezue. Hemen pixka kendu barra do. Venga, hauxe. Bai. Vale, venga, tasio, la hostia. Nondik zan? Joder, nondik zan? Ikustezue? Era galdutan abilela? Ikaragarria kontua, Ez dakit nondik zan, ja... Noan hijo hemendik. Hola. Zutondo atorri naiz. Oi, bola, hostia. Zutondo atorri naiz berriz, Eta gaina ezin dut erabili. Lagunok. Grabe nago, Grabe. Kriston grabe da,
Puntu hortaino kontrolatu neken da, ja horire ez? Ola, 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 ola. Ez altzan hemendik. A ver, han zut ondo dago. Jode, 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 beste vuelta bat. Bueno, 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 bueno. Mendik bera bai. Hostia. Hostia, hor zut ondo dago. Baina hemen zoze dago, ez? Oze. Bueno, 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 bueno. Hirugarren vuelta. Last lap. Seko galduta zaude. Bai, oin gaina bera heroina. Izori bakarri behar genuen. Jode. Anda, horrea. A ver, mendik, baita? Mendik baita iristea bat? Ola, ze galduta nabilen, Lagunok, mangoazan bera, ja. Total. Ze galduta nabilen. Ai ama, ikaragarria kontua. Hortik, lurra badago. Goraka, hortik, eta bera ez. Ai, armadura. Ai, armadura. Ruta turistikoa, la ruta del pincho. Hor beraka izango zan edo ez? Uf, ez da. Ze hostia nabil. Oh. Bueno. Iten batzuk, bintzat. Hartu ba? Eta ziola, hostia. Ez da gizte gesto raro inditen, hor? Sendatu beharren. Lagunok, ipar horratz bat oso ze behar dut, Hau ikaragarria da, Nik esperantzakoet bera eta bera junda, lur bat topauko dugula eta hortik izango ala bidea. Baina ez dauke pintaik. Leko galtzeko inda dago. Nik berago jo nahi dut. Ezin da igual, ez? Osa, nik uste beraka joan behar dala, baina beste leku batetik hemen azpin ez daula lurrik. Uf. Venga, guazen gora. Es que ze jaleo. Bate. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezena. Hola. Dios. Bueno, numaita iritsi naiz. Venga. Buah.
Ah! Ah! Uf, lagunok komunari joa, baina tor. Kaixo, berriz ere. Gaila eta aljaneztet ba? Argi berdeak bidea erakusteit. Topatza elin maete, argi berdea. Agar hemen, eskubita. Han argi berdea. A ver, hemen digora. Bale, bai. Ez que bide basikoa momentu baten ikasi indet, baina gero ikasketa hori galdu indet. Argi berdea, nire hariman argia daun lekura junberko nukezun ustez. Ez dakit norbait situatzean. Edo baten bat. Ni oso, baina oso galdutan agilea, Hasieran bide basikoa banekin. Bai. Eta mendik salto egiten da, igual iritsi egiten naiz, ez? Proba ezagun. Si! Eta mendik gora? Mendik egoin behar da. Ez dut zinisten, ez, ufa. Hoi sortea. Eta oain, hemendik bera, ez? Ezkerreta hor. Jode, latosok zate bentsat. Edo aruntz junbarko nuke. Handik etorren, oso galduta nao, oso. Hemendik aurrea, bai. Jo, eske txatetik gaina, zubitik pasa. Eske txatetik gaina, indikazio olako ematea oso zaila. Komunikazio hori oso zaila. Hortik. Ez, hortik ez. Hortik. Hemendik. Hemendik etorrein nahiz igualo, Ze hostia. Nik uste horti dala, ze tipo leher gailu hori azaldu balin ba. Ah! Mierda. Mierda, honean un erori behar. Mierda. Hortik ez dizut baina handik zen.
Ze alde hortatik Twitch zaila da, Komunikazioa... Ez da erreza, ez da erreza. Fitxak sartzea errezagoa da, nondik jun esatea baino. Oain ze, kakazarra, hoxe. Epa. Ulolololololol. Ba, nolabait guretzatu behar duzu, baina pozoi jartzitzaileak daude. Bai, lehen zaiau naiz... Epa. Zutondo bat! Zutondo bat! Mucho! Potra. Zue potra. Justizia ikaragarria. Ez daño. Lehen zutondo albotik pasatu zara. Benetan! Qué movida. Ta guain ze? Bera, bai, pentsatzen nuen berak azala. Ona. Ona. Ni ezela, zutondotik igarotzen ikusi gabe. Ojo. Zebat... Katuan eraztuna jantzi eta salto? A lo loco? Jo, eske ze merda, man. Ba, pozoi jartzitzaileak apurtu. Ea, beste aldetik. Blot? Du blut? PS Plusarekin errazago xudurpe. Ba ez. Hola. Hil verde, tontamente. Gaur rainez tonto nahiten, baina, hola. Jode, pozoñoaren mundua, Ez da gitarima hoien bila jun edo uko hoien directamente. Ez da paretarik apurtzen, ez da? Jo, ba... Ja... Raro, ez? Probatu baina. A ver, guazen. Jode, berrize! Kontuatzaten normalen baino baldarra gonak bilela baita, ez? Ez da zonaldean bakarrik, Nire banaiz. Ai. Arima tontoiek abandono emerko nituzke egia esan. Ze gero berriz galdu gaitu nun baita, baina, en fin. Oen probatuko eta paretarik apurtzen den. ¡Me cago en Dios! Dragoi bolan bezala, puskatuko den arroka beste kolorekoa. Jode, Tasio, venga, Eskarak dana zut ondon gertatzen nahi da, Bestela...
Epa, behitu, puskatu dugu, pareta. Ha! Hortik da. Hortik da laguna. Vale, venena gea. Ui! Bueno, behintzat, naiz berriz jungo gari matonto egin bila. Ja, galdu ditut. Jode, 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 jode. Zenbat aldiz hil naiz gaur, ja, eskerrak. Pakearra. Tasio, Tasio, juégalo despacio. Juégalo despacito. Ah, ya he quitado, hostia. Venga, la hostia. Venga, bi... Iru zulo, jeisteko. Iru, Vale, ezkerrekotik hasiko naiz. Zer, ez dago ez derreman? Eriotxa guztitan. Ah, etxon. Hemen azpin ikusi da... Hemen azpin ikusi da... Beitu, horrek salatu du. Hor azpin... Bat ema dago, beraz... Gauza tengo dugu. Serpente kodiziosa, momentu txiki bat ez utzi. Katuan hartu. Eta salto ingo dugu gozo. Hostia! Zutondo bat... Ah, ez. Ez, etxai bat. Hori bai potxo. Ah, vale, hemen azpira iritsi nahi nun. Lehen momentu baten iritsi nahi zonea, baina uste hili nahi zela da gero ez dela lortu berriz itzea, o holako historien bat bertu da. Ba! Harrapak endu duzunean, hori da. Momentu flipa gortan, ai, hilberdet berriz ze! Hostia! Vale. Hasi geha espabilatzen. Ah, ez! Hostia! Hostia... Monster dago? Eriotza edo... Zoze? Zer ditzaiz, Oh, ez dago. Bale, txoina. Hortik izango bidea, nik uste, baina, bazpare, pixka esploratuko dugu ingurua, ber nola on gauza. Igual ja vuelta osoa eman dut, baina, bueno. Ilusio pixkat. Ze, vuelta osoa eman dut, Bideo bakarra dago? Bai, ez da. Bai. Venga, tasio, hostia. Jode, bertan zeon da. Aurreko nilarrik egintzen nolakon bat, Piskat engaina guitegu bista batzotan. Hemen nik uste ez daola bosik, baizik eta... Oiek igual etzuen ez hor botatzen. Pixka flipa hoin dat, oiek puskatzen. Nik esango nuke...
Nervioso padak entzute dituzue? Esango nuke guzik ez da hola. Soilik beste zonalde bat. Lagunok. Momentu erabaki horra Tasio Superen bizitzan. Pagoaz. Tentsio hormailetan. Efectivamente. Desfiladero negro. Hau da pozoizulo bat. Latza. Epa! Sutondo koskorra. Zema sutondo, Oso gertu bat abesten gandikoa ingontan, Eskerrak, bergen. Pake pixkat bergen una. La hostia. Ezagit beste eskilaratatik nunbaita iritsiko nintzen. Ustot ez. Ustot leku berdina iritsiko nintzala. Akaso poratu inberdet? Hola. Guapo, Ya está. Hemenen hau, Lasai bila dikeu. Epa. Bueno. Zema monstruo. Joder. Zer da hau, jakontreok. Hola. Basoko aurra datorkigu. Handator. Zeida gesto kiten. Ez da izango, ez da klusa. No te lo flipes, Tasio. Menen eta... Zer da hoi algotreok. Manejoa. Gerturatzea sikiera... What the fuck? Ez daño. Gogorra asunta, gogorra. Bueno, banan jumarko dugu, traste bat buskatzen, noski. Bai, lasai hartu berra dago, Ez que nahi nun zonalde ulen bailen pasa, pozoina eta kristua ahazteko, baina, bai, jogalo espazio, Tasio. Ondoengo zan katxarroiek behin puskauta gero urrengo partidan puskauta azaltzea, baina ez dagoet esperantzaik. Hortako. Vale, veneno gaitu, Ja, sigea, mierda dakin. Yes. Earki sufritzen naizea gaurko zuzenekon. Tasio. Alaxi da ilargi. Nazkagarri hauek segin gobe botatzen. Hiltzen bazara berriz agertzen dira, baina hilbarik atxeden hartzen baduzu ez. Ole norbait, edo jakinduria hoi. Shuttle, gran arma magika. Ze, nundik hori? Baina... Vale, gozo oso, bagoaz, pixkana. Hola. Ez hil, mesedez. Ñom. Buah. A ver, nundik ateatzea pozoinoi? Zer dut buskau? Buskau erreko hau, ze, kristo. Gustora jantzaitu, bai. Gozatu indu. Eskutxo jaunak.
Vale, hemen egon geha, bueno... Ah, ah! Hola, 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 hola. A ber, nundik, nundik? Ez dut ikusten? Hau da? Jode... Gustat, hemen zuloa sartu ezkeo. Ah, kontuz zoin. Vale, vale. Ah, oiek dia, goikok dia! De dio. Goian orgresta daukazu pozoia jaurtitzen. Ostia, hola ezin da. Hola ezin da. Me cago en Dios. Eta botatzali maietzea bat. Una bombita. Xale una bombita. Que mirás, bobo. Anda pa allá. Ah. Joder, asmatuko te deu. Asmatuko te deu. Anda pa allá, bobo. Magiakin agian. Ah, ez duzula magiarik. Vale. Ez, pixkat... Oendik pixkat... Umetxo bateko zela jokatzen Dark Souls. Magia gabe eta... Hola. Espailatzen hasi beharko, eta... Momentum baten espailatzen hasi beharko, eta... Oin hundi dator? Txatagatik da. Ni zero magia baita. Ah, txantxagatik da. Ba... Magian movida hortan sartzen hasi behar dugu, ez daño. Nik uste... Build hibrido batein... Eta ez horitzen. Inbaditu nazala guain. Zeako aurrak. Basoko aurrak. Orda hil, todo flipao. Todo flipao. Ator, aurtxo, ator guain. Torri, torri. Más parece tú no te gertu, claro. Si dena salduta dakazu. Bai, ez, noski, esatet beste partidan baten, Sekiron erabili ditut magiak bitu. Sekiron, bai. Broma, Ustat ez daudela. Ez dakit daude, no? Victor! Victor! Uf, pasara, mande torre. Victorrek. Bator. Respetatu indu nire, bestuz momentua. Venga, Victor, segue etxea. Ai, Victor. Victor lasai, Victor lasai. Victor lasaitxo. Victor lasaitxo, Man! Jode! Tasi hor gau da, taskauta baine.
efigi bat. Vamos! Earra! Earra! Bueno, parre batzuk inditeko egun hortan, Ilargita biok, bere aurreko zuzenekotik bideo bat hartu zuen. Bea, nahiko lokita ibilizan azkeneko zuzenekon. Aste artean, uste egunen etzun nahi. Eta bertan, holako inbazio bat zeuken, eta justo lortu zuen akatzea inbasorea, eta hori nintzun, loka bateko zela nintzun, vamos! Eta gero, earra! Earra! Eta, bueno, gizton paraginte horrekin, gaina beak bideoa moztu nintzun, eta, bueno, esperet, din baita egoko dula, ez dakit YouTubeen edo Telegramen, edo nun jarriko, baina esperet ikusteko aukera izango zuela, edo klipa, ez dela, aurretik hartutako bi kafeek izan zuten errua. Benen augea baina. Ostia! Ostia, mimiko bat balin bada, apa eba monos, Anda pasea, Mimiko bat balin bada, tierra trágame, Bendición divina, eskarrik asko. Oso praktikoan eretzat. Hola, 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 hola! Me cabe en Dios. Azkar! Tazio, alde hortik, alde hortik! Me cabe en Dios! Anda pa allá, bobo! Anda pa allá! Cago en Sots. Uf, berriz envenenamientoik ez favorez, Gema guztia gaztako ditut azkenan. Harrapatutakoan eharra egin dizu, bai. Kaben, dios, hemenen haugea guaine. Hemenen haugea guaine. Hau da kusidade hau. Hau da zikinkeria. Ezpata arriskuan. Ezpata arriskuan. Falta zanaia. Eta hor bosa. Bueno, total. Bueno, txoen. Zutondo mesedez tazio. Bai, arrazoi dezu, arrazoi dezu. Hau bai bosa? Bai, nik usta baietz, Guazen zutondoa, buf. Guazen zutondoa... Bai, arrazoi. Zutondoa eta speedruna gozea, ez? Edo ze. Oize, bosea speedrun? Speedrunik ez, mesedez. Ba, danak akatzen aziorat berriz banan manan? Bueno, behintzat benenoak enduta duket hori egida. Anda palbos, guacho. Anda palbos, guacho. Anda palbos, guacho. Anda paxa. Edo azkeneko erdian bakarrik. Vale, ba, egia esan monigote hauek benenoi gabe ez dira zailak. Arratu gabe, Eskutxo hauek... Esku hori, Esku hori! Hauek bai? Pesaos. Harriak ez dira konpontzen. Zutondon... Nunbait, norbaitek esan dunez, Zutondon deskantzauta ez, baina hildakon bai.
Zonalde hau bi aldiz egin behar izatea nahiko aspergarria izan daiteke. Da baixá, bobo. Que mira. Hola, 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 invasión. Invasiño. Invasiño. Invadiu, invasiño. Anda para allá, bobo. Guazen, guazen, guazen. Azkar, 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 etxe. Oh, hori ze. Nondik atea da hori, tanto hori. Dios, Dios, pozoña, Dios, Es que ze, pozoin danak endu ditut eta, oain best... Joder... Hilano! Uf! Ah! Baina nor da hori, borkulo ematen? Ba, basoko aurra. Basoko aurra da. Gorra gaurko saio, lagunok. Oso gorra. Ez. Gaztatak akatazio. Bani joa. Speedrun noen bai, Anda palboz. Anda palboz, tazio. Era bat envenenauta, baina eski berdin zait. Ozeanoa eta punto. Invasinua eta... Bado atazio. Gazta eta jaka! Envenenauta sartzen aiz ja bosea, Ostia, zer da, hau? Ze abominazio hau. Txakurkaka. Hemen dugu, txakurkaka deituko dugu bosoni. Batek diun bezala. Txakurkaka. El podrido. El podridito. El podridito que me ha dado de hostias. Hola. Hola ze paliza manditen. Oso gorra gaurko saioa, Launok, oso. Gazta da jaka. Txakurkaka a tope. Ustela. Ustela traidorea eta saldua. Gure txakurkaka gaztea. Gully, niño del bosque. Ze ustela gure zakurkaka. Ze ustela tipoa. Ator. Ezkerraldetik. Kaso. Harrapatu inen indun, Ez zeuken intentzio bate garbik. Ai. Guli, arantzantzan. Buah.
Buah. Urrotagarria, asunto hau. Baitu, enaizen menen hau, hasieran. Behintzat. Kroketila batzukin, lortu dugu. Bueno, ez du askoako balio izan. Txakurkaka gorra. Txakurkaka zarra eta gogortua. Guli, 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 guli izan da. Aizu, abominazio. Ola, ze gaizki nahi. Kontu zuakin. Vale, bizkarra da, klabea, lagunok. Hostia, Tasio, venga, Eltzen saiatukoa. Vale, pozoina botatzeu. Vale, Tasio, venga, konzentrazio maksimoa bain. Fundamentua, favorez, Tasio. Vale, kolpe bat eta zuhurtziaz. Segi bizkarrea. Jode, Tasio, zuhurtziaz esan deu! Ez tonto bat bezala. Tasio, zukin behazu. Hartu arnasa. Eta bota inbezu. Bota. Venga, Tasio, venga, aurrea. Ez begiratu atzera, Tasio. Segi aurrea. Azkar! Guli! Hola, hace hasiera eman dion. Eutxi, Tasio, eutxi. Eutxi, kontuz. Hola. Zer dau, lagunok, zer dau. Zer dau, jaun Andreok. Buah. Ez dakit ekipazioa proposena da. Justo baiet. Venga, ba. Hemen mierdazila buket kendu behar detena. Saponita, señal blanca, fuera. Orbe del ojo rojo, roto, fuera. Musgo venenoso, baitu, venenamiento bantzat. Ba, fuera, ez dira hiltzen. Eta, bale, aurrea, Tasio, venga. Guazen, hortxe dago, a ver, kontrola un merda pixkat, bosa. Ja hemen enon naiz, ondo. Arki. Segi, hola. Jode, haber iristen naizen, haber iristen naizen bosea, bangontan. Jode. Me cabe en Dios, joder. Venga. Oh, no. Ba, gozo. Arimak nun daude? Ez que badia batzuk, ez da broma, Ariman asuntoa.
Eutxi, eta zio, eutxi. Uf. Zeatik nago jardilda. Venga, eta zio, eutxi. Eutxi. Eutxi, venga, va. Va, venga. Venga. Vale, venga, kolpetxo bat eta segi, defentsan zentratu. Ondo defenditu hori. Vale, segiola. Ai, kontuz, bizkarra. Uf. Ba, eutxi, dazio, eutxi. Zua, hilda! Ostia, zuan kontrako armadura topatu behar dut. Olako kasutan, seitu nil naiz. Eta zea, eraztunare bai, zuan kontra. Claro, hori da asuntoa. Jode, zer nabil katuan eraztunaken? Ta ziola, ostia. Nahiko ondo zen biltzan? Gehiago igo bertzen nuen aguantea, hori da. A ver, suba. Vale, kasu honetan honen azan zuan kontrako nukena. Suba. Roita bat. Norbesten bat. Vale. Hau ze, 14, 19. Vale, hau edia honenak. Bueno, a ber, oain... Zean haun, Pixua pasautan haun. Oingoz ez. A ver... Ostia, ba, ondo, enaiz pasa, zeatik. Eta zuentzako, ba, hobeto ekipotagoaz. Venga, eta zio, hangontan bai, oze. Ai. Ai, pozoña. Ostia, eta zea? Inbokazinu, Ojo, inbokazinu, Claro, hortako... Gizati hartu inber dugu. Ai, pozoña. Ai. Vale, venga. Vale, bizkarrea, tasio, bizkarrea. Aizua, Jode, eske aurrez indala ezerrin. Guazen hola. Buah, launok. Eske, ostia, oso handia da zabalen, eta bere bizkarra iristea kostait ezait. Harrapatu ditu nago beti. Eta gero, zua tokatza balin bada, ba, ja hiliten naiz. Hori baino beto ekipatu gehala, baina, bueno, ez baina base de hostia sakatu nago. Zui gabe. Ze gorrotagarria goza, benetan, eta hemen biden pozoña, eta dana da txarra, hemen. Dios! Vale, venga, segi. Oain, vale, bizkarra. Vale, ondo, bizkarra. Oain, ja bizkarra rapodio eta oain ezin de soltau bizkarra, Venga, konzentrazio, Vale, venga, segiola. Segiola gozo. Vale, ondo. Eutxio bain bizkarraitazio. Nire buruan botillero lanak iten nahi naiz. Venga, ondo. Ai, bizkarra. Frentez hilda nao. Venga, bizkarra.
golpetan kendu ite baina sendo egin behar aldetenen, sendo egin behar dut. Bizkar hori galtzen nahi naiz. Vale, ondo. Segi bizkarrea. Ez galdu bizkarra, tasio. Me cago en Dios, hori ze golpe hori, nondi sartu da golpe hori. Vale, venga. Igual gehiago egin behar dut kroketa, Bai, kroketa da giltza. Goazen kroketatzen. Mucho, tasio, mucho, segiola. Venga. Vale, tasio. Vale, eskarreta guain. Baina alde horta da nahi dudantza. Oh! Mierda. Suai la hostia. Hoi bigarren fasea zan, ez? Me cago en Dio. Joder. Igual ze. Inbokazioa bat egiten saiatzen naiz. Ja, hobetzen zuz. Eske inbokatzea rollo bat iruditzen zein behar dut. Humanizatu. Eta gero, iritsi bukaeraino. Karo, hor inbazio hori dala. Eta ez dakize. Eta monstruito hau edanak. Kriston jaleo zarra izango inbokatzea. Osa, inbokatzeko garbitu inberko nuke da zonaldea, ez? Zaiz horitzen. Joder! Igual, bai. Rollazo dala, ez, inbokatzea. Hola segiko, ez, momentuz. Vale, venga, bizkarra, Kroketakin pixkat agilago nabil, mateunez. Ostia! Lagunok, Jaio, Ari Makartu, hil. Ze hostia dugu hemen oain. Zigo rota garria mesedez zonalde hau, Ari moioek azkenen galdu moitute, ikusten nahi naiz. Me cabe en Dios! Ari mazarroiatiko hain ze hosti jasoten.
Ostia, zutan dauzket arimak. Jokaldi ona. Ja bi segidan, Arimak hartu, eta egin. Reinkarnazio buruzko joku bada, hau. Zutondo iritsitako ja sendatu itezea venenotik, automatikoki. Hala, distraitu inda! Distraitu inda! Horretik nago izirik, distraitu inda lagu. Ostia! Bizkar hori, Tasio, bizkar hori. Venga. Ustela, saldua! Dios, eman ditu baina. Guazen bizkarrea. Lertzen azteanen konturatzen ez Otako iritsin behar da, pasarte horta, baina... Ostia, aurrez aurre jarri zait. Guazen bizkarrea. Beste bat esartu zeiken hor. Lerketakin, baina. Ostia! Ostia, izorrauta nau. Ostia, izorrauta nau, Ezko hain zu hauke bizkarrean. Eta hilik nahi zeitun, zu hau sartza bali mani zuta. Atzera, guazen atzea. Mendator txarreixean. Eta sendatu. Me cago en la hostia. Ostia, ondo hartu ezke trukoa. Eskibatzei ondo hartu ezke trukoa. Esan berreun, eskibatzei turko ondo hartu ezkeo. Aurrez aurrera inleikela frente tipoi. Ziritzei zuen. Gazta gutxiago eta kaka gehiago. Komunean no harri zela honok.
Bueno, sufrimendu latza gaur kontan. Gero, sentsazio hauket baita, igual, armadurak hobetzen hasteko garaia dela. Azkar akatzen hau, bi hostitan hildan hau, eta horrek esan nahi du armadurak eia motz gehatzen nahi diala, nik uste. Armadurak hobetzea aukera zeuzetik dago. Eia jokun bastante aurreagoaz, eta armadurak hobetzen hasi barra dago. Oain arte neon, bueno, ez aukera etxeatik ze armadura erabili eta bar, ze bat hobetu nahi dut eta gero horrekin joan porai, ba... Ala, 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 ala! Bueno, galdu ite guarimak, ba, betiko konsolamendua, mintzatu bainez gehiago pendiente, ze pare bat partida izorro dezkitari iman bila jutek. Eske. Que nama bila behatzen derero eta sei. Suma sigue. ¡Hostia! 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 ¡Uli! Nea tortzea, Uli? Bai, tortzea! Ai! Bueno, venga, Joder, gaizki hasi gea! Bueno, lagunok. Aber noiz ateatzean Death Stranding 2, Hola ibiltzik ez dago. Gaur ez daguna ba. Bai, gaur da eguna, norbait. Potxo eguna da, San Potxo da gaur. Solita jo, xoli atea dala! Hauri ba aldeu? Posible alda? Ondo xoli. Ez da torre xoli. Bakarda de aukeratu du. Jo, eske bigarren faseare... Behin bakarrik iritsi naiz, eske tonto nahi tenen naiz, la hostia! Ezkutua zertako da gotazio. Kontuz. Venga, sendatu nahi tela, la hostia, sendatu nahi tela... Sua! Joder. Gartruko hartze duen alako baten? Hostia. Nahi gabe! Venga.
Ez da, ezke, okerrena da, hile izelaia, 27 aldiz, eta ez du lain zaila ematen. Hori da okerrena lagunok. Hori da gehien izoratzen ditena. Ez dakit nola den posible, saiakera gutxiago behar izatea arratoi toksikoen aurka, artabururen aurka baino. Bai, bai. Bitu norbait, justo hoize esaten nahi nintzen. Miki ez dakit nola kristo dan posible. Bai, gaur ez dagoet egun hona, esat izan. Nekauta eritxi naiz. Kriston gogokin Dark Soulsen jokatzeko, baina neke puntxu bat, eta... Venga, lastia, venga. Vale, laizter hasikoa lagunbita, kontuz. Oh, oh! Ez ba, Tasio! Ah! Uste non lortu inbertzula. Haze sustoa, me cabe en Dios. Vale, sendatu inberko nuke, laizter. Ah! Me cabe en Dios. Ah, sua! Baina, arratoitu ziokin bastante gutxi gonekin baino, hau oso gorra da lagunok, hau oso gorra da. Eta okerrena Dark Souls 2 bukatzetenen Sekiro joko gartela. Eta mundu guztik esateu, oso zaila dala. Igual Elden Ring inberko nuke. Nire zoket jokoa. Horazio guai. Bueno, horazio gutzikoit. Ia hasi gea ustio jasotzen, Mani jo mendik. Venga, a ver, truko hartzen nahi daia, oze? Tasio. Venga, oso, Roketa pixkat. Lo otro. Ai! Venga. Kontuz leherketak ino baina. Ez que lehen leherketak harrapatu nau, momentu txar baten, erdi eroita, erdi hilda, beti hola gabiltz, hostia. Leherketa aldau, ez. Oina hasiko alertzen, erditi bera dago. Venga, oso. Vale, alertzen hasikoa, Oin broma gutxi, Oh! Ez mesedez! Ai, jonu altzania multaga jartzen ari zait, ez mesedez! Que mirá, bobo, anda pa allá, bobo. Leherketator. Gutxien espero genuenean. Anda pa allá, bo. Txakurkaka, podrido zarra. Eskerrik asko zuen pazientzia eta fedeagatik ikusuntzuleok.
Ondo kostatakoa. Kakuzain. Ondo kostatakoa kakuzain. Podrido. Ustel. Txakurkak. Kaka. Direktamente, kaka. Eroiaren ezusteko garaipena. Ezusteko eman du. Gaurkoan. Tasio zudupek beste behin ezustekoa eman du. Kakuzainen aurka. Hemen erreta hiltzeko aukerak. Eta gero harimadana galtzeko. Tonto nahi ibiten ibiltzeatik. Hori saltatzen objektu tonto bat hartzeko. Zer itzaizu hori? Kakur. Venga ba, saia hongo naiz. A lo loco. A lo loco soy el mejor. Semilla de fuego. Bueno. Vale, venga. Ze. Hainbeste zuta zuton daigez? Osea, bukau itea bidea hemen. Zait bat ere gustatzen egoera hau lagunok. Hemen ez dago ezer, eman ditegu 7 edo 8 tonto buelta. Ez da bukatzen. Ostia, norbait, ojo. Ojo, ojito. Ando! Eta bidea, ostia, itxutu algea tazio. Eskerrak norbaiti. Nuko, indio. Zutondo, besaz. Mimiko, hau mimiko pinta baduk, Ze mimiko usaina. Oh no. Zutondo, favore, zutondo. Ole. Oh! Ze izan dau. Ze izan dau. Ze broma dau. Laguna edo txaia, laguna. Bai. No. Me gusta mi maldiseño. Alikateak. Enaiz alikateekin bildu lasai. Betiko Soulsan historia ez. Erentzin jaso, suba edo itzaldu suba. Ni monarka handioa nauzu. Monarkikoa eta monarka. Ausardia, esan nahi duzu, lagun. Vendrick. Ai, kasi. Ui. Hola, flipante, Flipante. Pante, flipante. Pante, flipante. Pante, flipante. Oso flipante. Bueno, nola rotu nahi zen, Bosa pasata, da personaje brutal hori ikusita. Arrotu intzegutazio. Oain neharrez aztekotan egon nahi zondala 10 minutu, eta oain, arro. Objeto petrificado, incienso de bobalicón. Hori nire zea favoritoa. Jokuko incienso favoritoa. De incienso del escéptico. Hori ere bai. Incienso del escéptico. Del ateillo. Del salduncho de poca fe. Eta pentsatzen norbaitek esango ziala, baina ez dit esaten, baina nik badakit.
utzietela zonalde bat esploratu gabe, bueno, zonalde bat, ez, aurreko zonalde pozoitxu hortan, zeuze gehiago bat zehola ikusteko esango nuke. Baina, guazen aurrena, behitu ze polita, iturri hau, suge iturri hau, asko gustatzen zait, asko. Eta honek esan nahi du DLC bateago gazela, zintzo eta jator. Ez dakitena, gero benetan sartzea izango da, nara. Ze aurreko neolako batetik pasau ginen, apuntauta dauket, nire telegrameko, nire buruakin dauketen bideo jokoak talden, apuntauta dauket, eta nuntzeon, ze ezin izan nun ez zutondo, eta ez kristoin bertan, ze ezin nun pasau. Eta guaine, ez dakit beste hainbeste zuten izango. Es que ez dakit seguro DLC-a no es, A ver. La señal escrita aquí está siendo canalizada desde algún lugar lejano. Encender antorcha. Ez. Eskerrik asko, baina ez. Eta hemendik nora goaz, lagunok, nora goaz. Nora... Ah! Txike! Hau apunta berra do. Lagunok, hau apunta berra do. Itxita hau. Eta irekikoa, ba, pentsatzet bosen bat pasauta, edo olako historien bat, ez da, ala, ikusuntzuleok, norbait, ez da nio, bilargi, hori baldakizue. Nola irekitzean ate hauek, DLC-tako atek. Pentsatzet bos garrantzitsu batzuk pasa ondoren, edo olako historien bat izango ala. Baina, bueno, nik apuntatu ingoet. Nola zan zonalde honen izena? Ez dit jarri ezer, Ostia, goatzezate zonalde honen izena? Bueno, berdin da. Jakingo dugu zutondon maiulagoaz. Black Gulch. Desfiladero negro, ezta? Desfiladero negro. Ez dut inoiz Dark Souls bi jokatu, beraz ideiarik ez. Ez daño, ba ez garaia, Batetik magiak erabiltzen hastekoa, eta bestetik Dark Souls bi jokatzekoa. Vale, DLC. Untzan DLC. Hostia. Apunta balnon. Hostia. Jo, jazarlean nun azaldu zitzaian, horien non apuntau. Guatzatek jazarlean nun azaldu zitzaian aurrekon. Ez que jazarle guztik akau nahi dut egunen baten. Nun baiten azaldu zitzaian da pasago initzan. Ama boztukitan. Zean, hostia, hasierako lekuan, tutorialen. Apuntatzen egin ez barkako jazu, baina... Ez que, gauzak ez ditut apuntatzen. Osa, apuntatzen dut batzutan, bestetan urruztet, burun gehatzen zait eta dana desastre. Baina bain dana, ondo apuntauta utzen nahi dut. Nola zan, total zonalde horren izena. Aipatu berri duzun tokian, giltza ate hori irekitzeko, baina ez da ate horrena. Bata eta hirua jokatu dut, ez da niuk. Ba, honena falta ezu, ez da niuk. Honena falta ezu. Ez, bata eta hiruarek esto nadia, egia esan. Zagitzen dan honena. Alcantarilla central. Ah, vale. Desfiladero negro. Hori apunta berra dago. Desfiladero negro. Negro. DLC. Bueno, DLC nere ustez, Ez que ez dakit seguru DLC-tako bidea nori, baina. Eta beste leku baten DLC-ako bidea utzi nun baita tan izbatzen nuntzan... Zera posible? Centinela flexibletik beste bosera.
Zintzan zentinela ofensibo. Lokito nabil, lokito nabil. Lokito nabil. A ber, zesate zenean norbait, ez dut ulertu hori. Aipatu berri duzun tokian, giltza ate hori irekitzeko. Baina ez da ate horrena. Ez dut ulertu. Right. Ez dut ulertu. Hartu berrauket, ez dut ulertu. Bueno, a ver, zeigoko dugu. Vitalidad, berrogei. Aguante, berrogei. Vigor, hogei. Fuerza, berrogei. Destreza, amabost. Adaptabilidad, amabost. Zeigo berko nuke. Zeigo berko nuke launok. Zenbat igotzako, bi puntu duzket igotzako. Ez dakit destreza igotzen segi edo ez. Arma interesante matera hiltzeko kera emango teiten. Fuerza bentzat behar dugu, hori egida. Venga, bi fuerza eta aurrea. Me está hecho aquí. A ver. Mejorar frasco de estos. Dar fragmento de estos, sí, no hay. Ah, hostia! Aurreko nenula inberrekoa. Hau, erre! Tasio, me cago en Dios. Polvo de hueso sublime. Lortu non denun, erre. Batzutan mereziet zaplasteko on bat. Minimo. Venga. Vale, venga. Zan horrea. Gauza batzu konpondu berdia, eraztunak eta historik. Mila eta batziren harima? No jodas. No jodas, garezti dago, Oindik errega bezen nun bai. Alaxe nun ba, jarri. Desfiladero, Black X beltza lekuan. Beste toki sekretua zegoela ipatu duzu. Han giltza bat. Ah, bale. Arrazoi duzu. Vale, Gure bilideu. Sortzireun. Xurkeria galanta. Ta mila, aizue, norbait eta hilarregita ez daño. Hainez gordetzen hemen. Pare bat harima tonto. De Amada Freja del Duque eta Vanguardia Real de Ratas. Arma berezin batiteko, holako txorra ematea dugu. Zuek usten beheziula? Edo gastatu inberko nuke. Alma de pobrido. Hiru harima serio dauzketor. Eta ez dakit bat emagorde, oze, gomendio erdik. Twitchek nire mezuak endu dit beltza gaztelaniaz esateagatik. Gaztau aguanten claramente. Zeintzuk harimak, podridona bat, beste bat, el rey de las ratas solako zoze, eta oin izango izute. Rey de las ratas solako bat. Maldito Twitchway. Eta... hemen dozket harima berezi hauek. Amada Freja del Duque. Gero. Vanguardia Real de Ratas. Eta podrido. Venga, hiru iratik bat gordekoet arma berezin batiteko igual. Edo dana gaztako ditut. Ze iritzi. Ze, dana fuera, ez? Dana fuera eta txetatzera goaz, ez? Eta igual armadurako betzea baita. Urire, kontutan hartu beharreko akaso. 122 nivelen nago, Arma berezik eta kristuak. Hori ez da nire estiloa. Zein nahi zumen. Eski, karo, Horazio jutuak esan zean, juteko beste xoriño horren gana, eta horrek arma berezik ingo izkala da ez da ize, eta... Ez dakit, du eta no. Launok. Venga, bat utziko dugu. Podrido ez, Vanguardia Real de Ratasen utziko dugu. Podridoren itxura antzekoak dituzte harimak gastatu badituzu hau ere, gastatu dezakezu. Podridoaren itxura antzekoak zituzten harimak gastatu badituzu hau ere gastatu dezakezu. Vale, venga, podrido, fuera.
Espero hori izan aizen, nola, norbait. Nik hori ulertu dut. Podrido fuera. Eta gendako, Vanguardia Real de Ratas eta Amada Freja del Duque. Bai, hori. Bi hauek ze, bi gordeko ditut bazpare, norbait, zuk esatea zuna nik ingoet. Baket responsabilidad handia dela, baina hola da. Hola funtzionatze du kanal hontan, zurekin, norbait. Orduan. Bi hauetako bat, fuera. Erabili guztiak. Binga! Hoxe entzun nahi nun. Pam! Eskarrik asko. Manekin ez ninduzula decepzionatuko, norbait. Pam! Pam! Binga! Binga! Bale, lehenengo gauza. Konpondu beharrekoa. Pam! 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 Bigarren gauza. Arma hobetu leiken konprobatu. Non dago arma? Non dago? Ah, ez, ja tope hauket hobetuta, bale. Pam! Hirugarrena, refuerzos armadurísticos. Pam! Itxoin. Guazen, eta bigor igual pixkati gongo dugu baita. Zei armadura aukeratzeko garaia iritsi da. Venga. Bale, guazen pare bat bigorri gotzea. Ze armadura bat aukeratu, eta armadura horrekin tope goaz. Tope. Bi bigorri gozo, zintzo eta jator. Venga. Eta, oain, asuntoa interesante jartzen hasia, ze bigor gehiago aukeu, orduan. Bi bidor. Orduan, oain aukeratuko dugu armaduraik fuertena. Vale. Sua eta gauzoi biratu gabe. Atake fisikoako fuertena dana. Hori izangoan ere aukera. Eta armadura horrekin ja karo tipulana azaldu arte. Ze tipulana da. Vale, estetikoki eta beste grazio dauke. Baina momentuz, honekin gatzera, berrondo 26, armadura de Bengarl. Orduan laro, vale, hau. Ah, Bengarlena, erabiliko du, erabat. Ondo. Eta bigor horrek eman dizberea, Vale, bain, Bengarl daukeu. Beitu ze ondo, beitu ze levante. Vale, eta guain inberduna da, hau. Konpondu ez, indartu. Venga, Bengarl. Kaskokin haseko, ez ez dakit daneako emango iten. Zeak, fragmentok eta historia hauek. Txain, hasiko naiz gorputzetik hasiko naiz. Vale, gorputza bat igo dugu. Beste bat, oso. Vale, guantek. Kontuz, titanita centelleante, kontuz, Hartzen bastatza du. A ver, kasko abetuko dugu behin. Yelmo girim. Eta Bengarlek ez aldauke zeaik. Sombreroik o kaskoik. Bueno, kit oso egiteatik zan baina. Vale. Beste bat. A ver, hau gehibi daukeu. Gehibi, gero daukeu gorputzekoa gehiru. Vale, guantek pareatu dugu iteo. Vamos. Hostia, diru gabe gatzen nahi naiz. Eta galtzak pare bat, ez? Vale, arruinatu gea. Vale, berez bauzket harrik, berko nituzkena harima gehiago. Harima gabe gau naiz, claro. Eta ez dauke, karo, harimak ez ja gazta betut. Vale, venga, aurrera momentuz pixkatu betu dugu. Bueno, nik uste antzemango dula oain, antzemango dugu, Horren gutxi, Vale, guazen berriz desfiladero beltz onta. Blackish beltzan
Amildegira. Zerutan bizi gara lagunok. Behatzi terdik, Ostia, faldura inmerkoa, egunen baten, tasio. Bi ordu eta hamar, Buf. Eske, karo, hain kostau zaitenakin. Momentu goxo honta iristea. Kostau zaitenakin lagunok. Hain pixka disfruto bine dut. Eta, karo, hain pixkanak ahun marko deu. Ze... Ze hain zonaldea ondo garbitu behar eta ondo ikusi dana. Hau ezin dut, ibili benenotan itotzen. Ba, lehengotena da, oso, berdin zaiten benen atzea eta hori, egia esan. Zein beharatena da, beneno botatzen katxarro puskatzen joan. Oso importantea. Vale. Vale, ondo ze. Zehola, bueno, hiltzez banaiz betire. Deskantzatzeten berriz ez di azalduko. Vale. Ala. Mierda, hili naiz. Berriz azalduko ja benenok. Oi ama, hau da mes gaiztoa, berriz leku igualen bueltaka. Desastre. Joder. Igual bi arma euki hor nituzke bata besten ondon. Eta beste erabili gauze puskatzeko, ez dela denborakin arma... Venga. Ezpata normal bat. Látigo! Norbaiten aholku bikainak berriz ere. Látigo dentado. Jode, zidet erabili, destreza falta etelako? Caben dios, Bitu, nola erabiltzaten. Latigoa. Vale, hartzaitzen harimak. Bueno, lau harimazean. Hala. Berdin du. Hemen ditugu hartaburu kompletoak. Blot. Ja, gaina, bueno. Hilengo naizela, jode, naizela enteatzen. Ostio! Sadomasokista nauzu. Latigoarekin korrika, eraso harina hola zirkuloan egiten du. Ara? Venena hogea berriz.
Eraso, a ver, Ah, betxo. Una norbait. Hostia. Gaizkin dut. Hil behar dut, con la tontería de turno. Uli, hondik hor dago, potxo. Bueno, pazientziaren estrategia deskartatu dut. Eta, berriz speedrun bidean hasiko gea. Hola, bizitza lagunok. Zein da erabiltzaten arkoa? Arko corto de electricidad? Arco grande de alón? Ze arko erabiltzen? Electricidad dukena? Speedrun nora? Jode, zera? Beste leku horta, hor ezkerreta bide badago, ez? Honea. Ui. Horre ondana. Honea ez. Hostia, eriotza. Eriotzaren atarian nago. Zela temate zuen danan arten. Me joven Dios. Ai. Zetik da hor lainoa? Ez dago ezer? Zertan nabil? Lagunok, zertan nahi naiz? A ber, ez zetik bila erremen, holako pazientziuk izan. Bigarren zizare alboan amildegian pixka diskutatuta dago lekua. Amigo. Jode, norbait. Danak izu, Está cerrado. Ui. Jack? Hostia, ia hil naiz entera. Baina kontane. Vale. Hau dugu. Zegiro etxe hontan. Eriotza. Ona norbait zuek jakin. Jo, anik buru neuken bosan ondontzeola. Vale, monstro abominable baten itxura du asunto honek. Ja. Hola. Goztu makendu duten. Hostia, mendik sartze aldea. Kabitute aldea mendik. Ez ala? Bai, bat horrela. Bat, bi. ¿Has dicho uno? No, he dicho dos. O sea, ¿un año a dos? ¿De qué van? Le echaré una bombita. ¿Qué mirás, bobo? Que te he hecho una bombita, bobo. Joder, estoy de sereno. Hace tonto parea. Hostia, kontuz big batea datozela. Ez que banak agarrapa berdi hauek. Estela... Ai.
El coldarcito. El coldarcito. Es arquero el coldarcito. A 1000 centimetrora, gau naiz. Hala gau naiz. Koldarra tipoa, koldarra. Ai, ai, ai. Ojo, ojo, Venga. Venga, venga. Venga, venga. Una. Earra. ¿Esto te man? A ver qué. Eh. ¡Hola, hola, hola, hola! Cagadón. Cagadón. Cagadón, cagadón. Kaka indet galtzetan. Hau pazientzia gaur kontan daukeuna. Uste nun bakarran kontra halko zenula. Decepzioa, ilargi. Decepzioa. Antzeman dut. Zure baitan. Fin. Hostia, nundi dagoen. Joder. Bueno, eta korrika jote da naiz bitipoiek kaso ekin gabe. Nire aukera bada, ez? Ze hemen zeu zegoa, gofre bat, eo. Hala, hala, hala. 21 iritsi gehan. Anillo de gigantes gehi bat. Hueso de dragón petrificado. Epa, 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 epa. Bi tipo daukate giltza. Amigo. Amigo. Txoine, ea anillo de gigantes hoi zer den. Aumenta la estabilidad. Vale, zer nabil ni hemen zuan historiekin da kodiziosak enduta getxa... Usta zaitenak nahi kodiziosa. Jode, latoso dia barrio, Venga, date una bombita. Hola, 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 hola. Bombita, bombita. Hola, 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 hola.
Ondo, hilar. Reserva, zu biharko bazkari lekua. Bikain. Bikain. Ostia, ni bitipokin pixka desesperauta nabil, Bombitak botatzen alperrik. Gazta ditut bombita guztik ja. Desastre, desastre. Osti danak jaten. Koldarraren teknika erabiltzen lotxari gabe. Kiston mina mateiela fletxa hauek? Elektriko gea, emategunez. Zea da elektrikoa, arkoa! Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Beldurtu inditut, Zai kontu guzaten, baina beldurtu india. Ixaxa hauek. Venga, venga. Asarre dago. Norbaiten kultoan izena eman eta piromantzia erabiltzea duzu aukera. Norbaiten kultoan. Barrakintza esan izan, no? Piromantzia berrezkoa iketela benetan aiza esaten edo katxondo naizea? Bestea. Giltzorin daola ja, gizajoa. Piromantzia eskuberria lortu duzu lehen. ¿Qué me cuentas? Vale, asuntoa ez dakitela erabiltzen. Osea, hola, eskuberri lortu dut. Fuerte. Ez da izan undon. Pentsa, ez da izan undon. Magia atalenengoa edo. Gran bola de fuego, piromancia. Hola. Ez que ez dakit erabiltzen. Ez dakit erabiltzen, norbait. Osea, bakit nun zehatzean. Bola de fuego, gran bola de fuego, piromancia. Armetan. Ez que... ez dut inoizin. Osea, nun. Hau, eskubiko arma da, hau ezkerrekoa. Eta zegatzegu. Flechas 1. Saetas! Zer da saetas? Saetas zeak dira, ez? Ballestan zeak, ez? Bai. Nun orduan. Norbait? Hemen? Objetutan? Oain ezin duzu erabili, zutondoan sorginkeria ekipatu behar duzu aldez aurretik. Arma bada, ala. Armetan duzu ekipatu, jargi. No te enteras. No me engañes, güey. Flecha de fuego, flecha de veneno, flecha lacerante, una flecha de hierro. Suzko gotako eskeo. Boom! Ilargik esan duen atazio. Bai, ez hasi ospatzen, Tazio, ez hasi ospatzen, ze oendik hemen tipejo daukeu, eta lehen ez dut lortu pasatzea. Hostia, bi hosti jaso ditu ja! Hostia, Tazio! A ber, ze hostia nabil gigantillo hauekin. Ze hostia nabil gigantillo gixaxo hauekin. Gainak izan armadura duketeta guain. Eske, ze... hostia, eta eskutua ez tobetu. Eskutu ez dut hobetu. No me jodas, Sudupe. Gaina hobeare dengoa. Eta hola juniten naiz txatik, buf, bai. Pasaiten naiz pixotik, bai. No me puto jodas, puto Sudupe. La hostia. Aerola, Ezengo korrik azkarrein, baina bintzat estabilidad... etxon, estabilidad behar dut, hoi bestea. Estabilidade, hosti pixka beratela. Hainbeste kodizia kendu, eta anillo gigantes gehi bat jarri. Eta hola,
Bai, hola bai. Tasio, hola bai. Beitu hola zondo. Beitu hola zondo. Buah, oso ondo nabilo hain. Oso. Ostia, ze estabilidade da hori. Horrei ditzaldio estabilidadea. Me kabin, dio. Fletxakin akau berroteeto baina hau. Jode. Anillo de gigantes da jotzen zaituztenerako, ez blokeatzen duzunerako. Ostia. Norbait. Danak izu. Danak izu norbait. Ojo, anillo de vida gehi bat jarri behar dala. Tasio. Venga, eta klorantire bai, gehi bat. Fundamentu pixka, gazte. Agaren zajareko dugu, ataque o defensa o ze. Carga, aumenta la carga máxima. Ojo. Anillo de vinculación, vale. Oain. Ah, ez dara. Bueno, igual da. Ez que ez dut bateo, betu ezkutu horrekin, egia esan da. Eskalare honek jotzen haunen hosti, emateit. Tasio, beste kakaldi bat. Ez que ez dut komeni ezkuturiz, bintzat zikera ondo zatu berra auket. Ondo... Hau erabiltzen nahi nintzen. Escudo grande de horma. Horma zabal. A ver, Ze eskutukin nahi nintzen honekin? Eskaz horrekin ez. Honekin nahiko nintzen sikiera, ez? Bai, hau zan, ez, bai. Azken aurreko lerroan bigarrena ona dela uste dut. Azken aurreko lerroan bigarrena. Hau, de ala dorada, lehenengoa, de Archidragon. Hau. Ojo. Ointxen atorre, komunean hijoa berriz. Venga, va. Hostia, ya nahiko dugu malotillo honekin, A ver, arkoa oso zein berko dugu, fundamentu pixka, tasio. Hostia, iritu zait. Ojo, menen atzalein bat, Hemorragia.
Gran flecha de hierro. Gran flecha destructiva. Joder, va, Cristona. Pozoia. Ah, bai, pozoia, ojo. Ojo. Ondo, hemen. Eh... Ah! Ah! Eh. Hostia, non da bidea. No, berez una... Oh! Ay, amor. Ay, amor. Ay, amor. Ay, amor. Ay, amor, qué desastre. Ufa. Ufa. Hau ikaragarria izan da, lagunok. Ikaragarria. Ikaragarrizkoa izan da gertatuena. Baina zeintzu. Hemen da, oze. Bai hor. Bueno. Flipante, flipante, Hostia, qué fuerte. Kristonak pasatzen nahi nahi hemen, Harimak presionatzea oso gariotxo. Zero nozkelako kasuntan. Ze hostia, esmatzen dugu. Jode bitipe joekin, Nahiko deu ja, Hemen dago zuloa. Astensore badago. Hostia, eta harimak? Hostia. Eske galdin ditut berriz. Jode. Hostia. Desastroso, Desastroso. Hau joko baseko zonalde goikarriena da. Esan ez du DLC-tan goikarriko daun zonalde badaola. Que bajón. Right. Vale, hemen ikusten zuen nago gatozen. Leku berdina. Ja, eta? Bueno, karo, zulo hortatik ateatzeko bidea da. Zorionak pasio. Joder, norbait, osake, DLC-tan Tasio DLC-tan oaindik ane zonalde goikarrigon bat badao ikaragarria, banik berez kriston badoke DLC-ta iristeko. Ze ez ditu jokau konun DLC bat zea hau da, lehenengo aldiz pasun jokoa DLC bat jokau non. Hola.
venga xa. DLC-tan PS Plus ordaintzen dutenentzako zonalde batzuk daude, eta bakarka jolastuta nahiko puñeteroak dira. Right. Hostia, inberkotena da, ilargiri itxoin, eta ilargik iristeanen, ja, DLC-ta jutuko mundu honen, hori oso guapo izan daike. Hori oso guapo izan daike. Ilargikin jun. Osa, nik PS Plusa ordaindu, nik behitu zertako presen agon, Behitu zertako presen agon ilargi gatik, PS Plusa ordaindu hilabete baten, eta hilabete hortan, DLC-a kooperatibon pasago. Hori oso guapo egon daike. Zuzeneko abiok bateain, esto y lo otro. Soy de bolilla. Oso. Joder, es que tipejo hauekin nago ya. Me cago en Dios. Tocar tu mancha de sangre. Hostia, ya enekin ez da ze jartzezun, A ver, tipejo hauek. Venga. Ilargiatik eo lagunta jasotzetik. Kikilduta norbaiti irakurrita gero. Aherren benen atzituten fletxakin, Hori da nire asmo berria, nire estilo berria da. Udarkeria estremoa. Praktikatzetoen. Benen guai! Pentsatzen nuen ilargiren PlayStation erabiltzea izango zela zure konponbidea. Ya te digo. Horire, ez da dezagun deskarta. Illai! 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 Zapake mantzak! Uf. Uf, kontuz, Hilda, hostia. Pozoindu da eta goenean beste geziak erabili ditzakezu pozoizkoak aurrezteko. Ez da idea txarra. Ez da bate idea txarra norbait. Baina esken naiz konturo pozoinduta zeolare, Barra berak haze joan, ez da? Ustat ikusi. Heroi gabe, Tasio, heroi gabe, Uf. Oain, eroitza da liman naiz, me cago en Dios, Me cago en Dios, eroitza da liman naiz. Hilda! Ez?
Oroitze balin manaiz, me cago en Dios. Oroitze balin manaiz, Ez dut bate ikusten. Ez dut eman. Jode. Boss bat baino zailagoa lagunok. Boss bat baino zailagoa izan da. Koldarraren hainber izan dut, ridikuloa zuen aurren. Ez dut irakurri giltza ze giltza zan. Llave olvidada. Llave olvidada. Llave lanzada a la alcantarilla. ¿Eta? ¿Sigue yo? En la alcantarilla de Mayula se han lanzado cosas terribles de todo tipo que han dado paso a un asentamiento de mugre y caos. De diseño intrincado y origen desconocido. Vale. Mucho... Baina ez dakiten azirik itzen. Ez dakit zer irikitzen duen lagunok. Ni puta idea. Norbaitek esango te dit. DLZ-tako atek? Bueno, nire ustez hemen alboan ireki ezin izan duzun atea eta beste bat. Vale. Hemen ondoan ireki ezin izan daten atea. Hostia, claro. Jode, motza naiz banire. Vale, amildegian, bai, gora jumerata horrena. Zer dia soñoiek? Eta urrazikin ez dien soñoiek. Ate hundi bat, bai, akordonez, kostau zaite, baina akordonez. Beraz, bazen gora, oainen ez gorrea, osea, objetu hori hor utzikoet, beldurra mateit. Hainbeste historita gero, beldurra mateit. Beraz, vale. Oain inbasinua eta kristua izango dugu. Venenua eta... Ai, que pesados, por favor. Vale. Vale, norbait... Ai! Beste norbaitek heroiarena egin nahi du. Caben dioro. Hola, ze pasatzen. Zein da personajea? A ver. Ezin alda lasa hitz egin jo. Vale, hau da mago muko bat iluntasuna erakuste diguna, ez? Vale. Goiko bizilagun jasan ezinak. Epa, eta ze, eta jazta? Besteik ez? Jata! Zotz, zarra? Agurez! Ez eta kauko, golpetxo bat eman diot, reakzionatzen. Baina, ez da zeinik hemen ja, ez? Hortako, zan asunto hori. Baina, esan diazut beste ate bat eirik itzeula. Interesting. Alright.
Beste atea Maiulako putzuan interesgarriagoa. Ay, lo que ha dicho. Ay, lo que ha dicho. Ja, eske gaina... Jode. Norbait, eske gaina irakurrindet zea, Irakurrindet deskribapena giltzana, eta hor esan itezun. Baina ala ez dut pentsau putzutik izango zala. Osea, zer da, alkantarilla horta iritsi ginen hortatik, Bueno, hostia, a ber, pentsatu, zertzen zabiltzan tasio. Nahi nora ezen. Vale, usten ez dela momentu txarra, horrea juteko. Arima hoien bila, osea, objetu horren bila. Talisman de plata. Hostia, eroi berdet. Ez, mucho, no naiz eroi. Ustekabea, bigarren ustekabeko amandutaziok. Venga. Irakurrie, doña, claro, ez da bentsau Maiolako putzura. Txez, ba, bueno, hortik botako zuen. Claro. Horra jombra da, bain. Hostia, tamen kuadrella zaiar. Zemat zeuzket, zemat hueso de regreso. Ba, venga, baina, naiz alperra izango. Ah, bueno, bertan dauket gaina bestea. Beste... Su hoguera primigenia edo historia. Osea, pentsa dut bosa berriz azalduko zala. Ui. Oazulue. Ai. Vale, ordun. Nik... Esan dezagun. Ni... Putzutik botan itzan, ja. Orduan. Ah! Ez jautu harimak. Zeratik ez? Zeratik ez norbait? Armadura hobetu behar nun? Zer esan ez du, beharko ditutela laizter? Norbait? Bai. Vale. Osea, norbait, ze pasatzea? Joku dana buruz dakizu. Hoi da burua aukezuna. Putzu alboan daukazu bizar txuri? Bai? Hemen da? Who are you? Ui. The name's Gilligan. Right? Gilligan. Don't make me say it twice. Gilligan. All right. What do you want? What do you want? I What do you stocked want? everything that Gilligan. you could possibly need. Gilligan. Oh, I should have listened to the warnings. This place is flippin' mental. Huh? No, I wasn't born here. I'm seen some rough times. What do you think? Eskailera? You go down that awful hole. You must have lost your marbles. Eskilara, Gilligan. You need a ladder then, but you'll have to show some. Ostia. Zenbat eman berko nioke? Gorka, 1999ko jorrei. Kaixo. Ongietorri, Gorka, 1999ko jorrei. Ongietorri, Gorka, zemuz geha. 2005 beraz, ea ba. Saia gaitezen. Reasonable offer. Just you wait. Ea ba, zea hori. Epa, zinematika bat, eze Gilligan. Xurpe regatea. Gorka, 1999ko jorrei. Zemuz geha, jorrei.
Zemoz gorka, ze martxa. Tronoko Hey, azokan izan altzen jan Saddle's not azkenen. for sale. Ah, ze esan You dit? wouldn't Zentralki. believe the shenanigans that No puedes happen in imaginar my los business. chanchullos que hay en mi negocio. Oh, Ah, don't ask me what happened. caben Dios, nego, eman diot. Leavenhall. It's where the people around here toss corpses, or you know what. Oh, and those human statues? Anybody, I suppose. Probably just some old pagan costume. What's it like at the bottom of the hole? Vale. Gesto de postración, hori ikasiko dugu. Vale, ondo. Montar eskalera indu. Well, that's fine. But... fine. It's not my business anyway. Hi. Where are you off to? Vale, bagoz eskileratik. Bueno, proba ezagun. Ja, no iriste behar. Oste kristo. Lo. Zeta igotzeko ez du balio? Ja, eta? Nik hau inun? Osa, hemen digetxin itzan, ja? Saltoka? Hanka sartzea, garestia zen erosi behartzen nuena. Eta noan jo jutea garestia. Zanaet, nik horrega jonda iket, A ver. Katu, ba. Gorka! Hor altzaude oaindik. Ze kontatzu, Gorka. Jak. Noa joan behar dugu, a ver. Uste du salto egitea posible dela, baina nahiko zaila. Zaila bada lortuko dut. Ah, hortik da, ez? Hor eskilara badago. Ojo. Ojo, Ulololo. Hau zen asuntoa, ez? Norbait? Hortxe duk. Vale. Vale. Niko entxertan ez dakit nun arraio nahon. Ez dakit inoiz hemen egon naizen, uste ez? Flipante. Garra de dragón. Pante. Vórtice de alma. Hori DLC-ko giltza. Ze, garra de dragón! Rama de árbol de bruja. Vid campana de árbol de bruja. Venga, flipando. Gran lanza relámpago. Orduan zezatea zu. DLC-ko giltza... Ez da gizete dragon hori zala? Flipante. Llave de colmillo. Ah, ez. Garra de dragón. Guía hacia una tierra desconocida. Flipante. Según la leyenda, en los puntos más recónditos del desfiladero negro, detrás de una puerta cerrada con llave desde dentro, hay una magnífica ciudad construida para un gran dragón durmiente. Esta garra se remonta claramente a épocas antiguas, como aún emana la garra en vitalidad de Esha. Flipante. Norbait, eskarrik asko, flipante. Flipante, flipante.
Épocas antiguas fragantes. Sí, rellenas de Navidad. Bueno. Venga, Chea. Venga. Venga. Qué guapo. Y picantes. De león picante. Arratu gabe, Venga, Mayula. Zainik esan dizunea dortzeko. Venga, Mayula. Venga, txiki. Venga, Mayula. Venga, Tasio. Venga, Mayula, txiki. Hartu zurrau. Venga, Mayula. Shh. Venga, Tasio. Venga. Hostia, 3 ordu, Osasundaren mundu erakundeak dio 3 ordu ondoren streamatzen jarraitzea ez dela oso osasungarria. Tasio, jakin beharko zenuke. Segiko dugu gure katxarritoak hobetzen. Gehiru, kaskoa, kaskoa gehiru, hau gehiru, guantek gehibi. Eta ja, gastatu dudana, hostia, ez da hola merke? Vale, venga. Vale, 3.000 gehiatu nahi zor. Hostia, igual fletxatzu bero ezitu horko dituzke. Ez zen un eskutu hobetu nahi? Arrazoi. Baina igual bigorri igo beharko nuke eta eskutu fuertego bat hobetu. Zaiz berutzen. Eska eskutu hau. Bueno, hauek egun daukie, Ba, karo. Golpe normaletan, gero beste historietan gehiago. Bueno. Hostia, hau oso gutxi batik ez zait zehatzen, baina hau ez da inona. Ez dakit, eskutu hau betzek merezion. Venga, bengoz ez. Aurreago kutsikoet. Garbi xago ikusi arte, Eta beraz, nora goaz. A ber, DLC bateako bidea nunbaiten utzi nun ahaztuta. Eta apuntatu inun, baina ez dut ulertzen. Apuntatu nun ez dut ulertzen. Azteko eta apuntatuta, Centinela flexibletik beste bossera. Hori da! Centinela flexible? Zeintzan Centinela flexible? Bakin nuntzion bat. Centinela flexible hemen da, ez? Ez. Baina hemen, idolo de AG lontan. Hemen. Hostia, zintzan Centinela flexible. Sí. Hori nun, karo, hori jarrik esan zian daien nun. Hori gorra benberdat. Hori inun. Bai. Ikara harrian norbaiten memoria, neren alden. Noa hostia torri naiz. Bale, hemendik DLC batako bidea zeola gogora naiz, da. Hostia, bukatuta faltzea jomarkoet ja, Marter didea, ja. Vale, DLC horien bidea topau eta listo, Ja, harrotu gabe. Alare, DLC-a bat da, baina...
Bat da DLC-a jutea, baina beste biden bat DLC-ek pasau gabe, oza, DLC-eta jun gabe, oza, DLC-ek zea dira. Oza, opzionalak dira, beste biden bat egongoa. Tasio, pentsatu, Tasio, dale una vueltita. Beste biden bat egongoa. Ez DLC-etako bakarrik. Bai, egon behar du bidea. Bai, horretzi nituen, eski apunte dut dauzketen apunte ditan egongoa bidean ikuste. Bifurkazion en ruinas edo hortatik. Bazan zuze. Tipai gehiago patuta. Ze tipa? Zean azatezu? Iskilarana? Ez dut uste, ala norbait? Nik azkenekoz patu niona. Ze tipa? ¿De qué me hablas? Ez hori ez. Zein ipatu zenion da zertako? Ilargi? Bueno, norbaitek... hori norbaitek esan du. Bale, Bale, Maiulatik ondoako bide hortan jartzen zuen abrir kamino egoio. Bale, zuk esatezu Maiulatik bide hortan hor bidegurutze egitez izuna hor barrun, ez? Hori ez. Berriz ordaintzen badiozu bidea lehen bezala jartzen du. Ilargien taitzalden. Bueno. Bueno, venga, flipar, Hemen zer daun ikusiko dugu, ez errez. Que está haciendo no sé qué de un fuego lejano. Choradas. La señal está escrita aquí, está siendo canalizada desde algún lugar lejano. Vale. Flipada hori esateko, hemen ez daula ezer. Eta guain. Bueno, norbaiten giltzakin. Beste zonaldea izan leike. Beste zonaldea izan leike laguna daona hasieran. Maiulan goi parten. Ezpata erraldoi batekin? Horreaia jonitzan. Hori ez da lortu berri duzun giltzakin, beste batekin ireki duzu. No jodas. Norbait. Jode, aurreko netorren itzanen ez neuken nonbait giltza hori. Bueno, venga. Ke lío, txika. Ez, Ilargi, bide hori ja hartu nun. Baina bide hortan baduket bide bat pendiente, bai. Ja, bide hortatik iritsin itzan... Beste bide gurutze batea da. Epa, flipando. Uaa, ze zailan leku hau. Uaa, honea torren itzan guatzen. Honea torren itzan, bai. Puf. Oso gorra da leku hau, oso. Ze guapo... Pasote, DLC kurrao, Elden Ring. Pasote, Eharra! Hau jokoan azkeneko uzten baduzu ere, zaila izaten jarraituko du. A flipar en colores. A flipar. Norbait animoak ematen. Cuña de fundición. Venga, guazan. Qué guapo. Osea, hau argazkia bat atzeko da, Torre de bruma.
Vale, vale. Vale. Pentsatzet azkena izango ala ez, bai, hori da. Torre de bruma. Vengo a flipar. ¿Qué era bruma? ¿Qué era bruma? ¿Qué era bruma? Estos gordos se esan ahí son... Torre de bruma, ¿qué era bruma? Ah, que era broma. Ah, hostia, costó side, que era bruma. Una torre de brumita. Estos amigos de la torre de bruma son la hostia. ¡Eh! ¡Eh! Usar cuño de fundición, sí. Zein net. Kuña bat erabilietela de fundición, enekila zertzan, tiporrentzat, oain norbaitek esango dit. Ez zen honorin behar, las liau. Alma de Nadalia, novia de ceniza. Oain norbaitek esango dit, kriston liada hain dezu. Hori gaur dein behartzan gero iteko ez dakize. Ez zen honorin behar, las liau. Ja ezingo zu jokua pasa. Ahaztu itzazu DLCk ja. Tremenda liada. Norbaitek eta hori zen mutuak etxea iristekoan. Bálsamo de viejo matorral. Ez zen hori egin behar. Osea, ez zaik atxonde nik esan detelako, ez? Osea, benetan hori egin behar. Osea, justo erabilieten pieza hori etorkizunen beharko nun beste leku baten, ezta? Eta hemen alperek erabiliet. Panoli horrekin. Hori da kontu bazta. Amitlegitik botatzea. Bestea ondo. Ondo. Vale, hemen oain tipejo marronero bat okateko zaizkit. Bueno, nik pentsatzen un DLC-a lekura joan eta ia ustea. Eta ia jokatzen enez DLC-a. Euska flipauta nago, Hiru ordu eta laur den damakit, Hain zera, DLC ultra zail baten jokatzen hasi oain. Gaua gaztea da, baina ni ez. Ah! DLC ultra zail eta faldu gabe. Hola nabil, jarri, zein. Flipauta nago, oso flipauta nago. Venga, ingoet no hit run. Ez, no hit run ez. Obviamente, ingotena hiltzen aizen arte. Eriotza bat eta bane joa. Urrungo eriotzakin bane joa. Ja, directamente, ez dut ingo ez raid eta ez kristoik. Urrungo eriotzakin ingoet agur eta itzaldu. Beraz,
Nahi alimazue, despeditzen jo, lagunok. Unenak zeate, upa zuek, ikusentzuleok. Ikusentzule ez ezik laguntzaile, gehienetan. Beraz, ingo zuagu, agur! Bai, hori ingoet, Benetan, Osea, ja, agurtu zaituztet. Ilargi norbait. Eta beste bat gelditza balin bada, ez tainu edo... Beste, adiskideren bat. Agur, esate izuet. Horai jokoa pasatu hilbarik. Ja te digo, 7 ordu berandugo azkenengo bosen, DLC-danak pasauta. Idarra, Prisma. Kapaz. Keba, zitu niko naiz lasai. Horretik lasai hondik ez, DLC marronero hontan hilko naiz txando hostias. Losa de titanita. Oso objetu polita. Bitu, beste tipejo marronero bat. Ah! Agurtazio. Naizil, Barkatu, baina naizil. Iezin detela kordala bezala. Buah. Horrek emate iguia... Zea definitiboa. Kordal utxa. Arrazoi definitiboa, zuzeneko utzi eta faltzea juteko, Kordal esatea. Oso... Horra izan da. Hola. Ojo. Ojo, ojito, Hola. Zer dau, jaun Andreok, zer dau. Kordal! Mesedez, enamigo gehiago ez hemen, Neiko gauket oin artekokin. Ja, duzketenakin neiko gauket. Hola, buah. Pasote, Todo guapo hau, DLC hau, Eta beste bat bakit oindik eta guapo goare badaula. Ze, egon itzen. Eta sufritu non erki. Hola. Zer da biltz lokito hauek? No hit egiten ari da ez duelako inor erasotzen. Egia da. Hola, zer da hau? No hit run, lagunok. Zudupe no hit run. Hola, hil naiz. Ez que sentsazio getor objetu bat, hola, baina ez da objetu bat. Ei! Ah, hor eskilara badago. Mana egin zoze bat zehola, de dio. Zudupe no hit. Zudupe no hit run. Ze hostia zan hori. Ze mierda zan hori. Ez du sakean daean ardoa balira bezala. Zerbaitek fletxa gutaizkit, eta no jonda gauza hori. Venga! Zudupe no hit! Zuarekin hildela uste dut. Vale. Ah, bai, hor dago, hildan monstrua, bai.
Kaixo, epa txaldeon. Ondo pasa, Arte. Bueno. De Sudupe no hit, Ikaragarria, lau. Ikaragarria, Ze momentutan iritsi dan Suduperen no hit runa. Osea, DLC zailenen, kriston movida zarrak aurrean. Eta Sudupei oantxe gurtze no hit run bat itea. Agur, nabatzen da atz txitxak berotu txuzula. Venga a funcionar, Sudupe no hit! Ez da hiltzen, hilezkorra da launok. Hilezkorra. 35 gema. Hau ez da mimikoak izango ez, no me jodas, 35 gema. Hau, gaua luze jongo da lagunok. Gau luze bati aurre egiteko presta zaitezte. Hau isatu bihar gozaltzea behan du iritsiko zatela. Sudupe no hit hasi da. Zutondo, Zutondo bat, venga, luzatu no hita Sudupe. Bihar gozaltzen tasi ikusten egongo naiz. Dale, no hit. Dale, tasio no hit. Epa. Hau ez da jefe bat. Ez da bosa. Lasai. Falsa alarma. Txon, bestalden zertzen? Sudupe no hit. Arrotu zaigu. Mendik etorri naiz, ez? Bai. Etorri naiz. Sotondoko eskorra. Oraindik ez. No se puede abrir este lado, vale, hori atajo bat ez, izangoa. Atajo bat, Edukazio pixkat, Peña. Aha! Bat horrelari hotza. La. Arrotu eta erki, arrotu baina. Bai. The Sudupe no hit run. Ze hostia du hemen. Ez que hemen egon da nago, Osa, DLC honetan ibilen itzan pixkat. Baina gero desesperauta momentu maten utzi nun. Vale. Hemen gaurrea. Hostia, ojo, Uff. Vaya peñita, horrazpin. Vaya peñita. Hostia. Igogailu badau? Pita, oke, Venga, bestaldea. Hostia, hieroi naiz. Vaya loko. Hola, zer dago? Ze? Ze hostia dago? Horte da bidea, joder. Sudupe no hit run, Flipantea, DLC-a lehenengoan pasaukoetela, igual. Hola.
Ai, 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 ai! Sudupe no hit run! Bukatu da! Eskerrak. Horko zonalde hortan hiltzen ez bazara, pentsatuko dut troleatzen egon zarela zuzeneko guztietan, eta egiatan kriston pro bat zarela. Eskerrak. Bueno, lagunok, hausia izan da Sudupe no hit run. Bagoaz lagunok, behon deizuela, Urren arte, oso ona izan da. Bueno, norbait tailergi gatzean bi ikusentzulek eta YouTubetik jarraitze gaitun hartaguru sorta. Eskerrik asko. Oso ondo Sudupe no hit. Aio, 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 aio. Torreko ega berriz, gure kanalera. Gora YouTubeko hartaguruk. YouTubetik ikusten jende hori ze? Jende hori ze? Gora, gora, haupa! YouTubeko jende, pelota egiten izazkizu Twitcheko ikusleek, baina... Zertza biltzate? Zertza biltzate? YouTubetik ikusten, Twitchen zuzeneko ikusteko aukera eukita? Ez, katxondo nahi naiz. Iritsiko gea. Itxiko gea, janek hau no. Itzuliko gea. Afaldu behar dute. Itzuliko gea, beste Sudupe no hit run saio batekin etorkizunean lagunok. Eskerrik asko hor izategatik. Ondo izan. Urren arte lagunok.